Kaixo eta ongi etorriak beste aste batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Urrozera joanen gara eta Manuel Juanenarekin solastuko gara, bera badakizue, esneko behiekin lanean dabilela aspalditik eta baita ere, Kaikuren barruan, Kaikuko partaide dugu eta berarekin solastuko gara, baita ere Kaikuren inguruan eta esne sektorearen inguruan. Esne behitegi batetik beste batera salto egingo dugu, Oharrizera joanen gara eta bertan albaitaritzaren atalean, Aritz Aparizio nekazal ingenierarekin egonen gara eta berak zenbait gomendio emango dizkigu txekorren inguruan eta ikuio hortako partaide den Aitorrek ere, berak pixko bat balorazio bat egingo dugu, nola erabaki duen esneko behiekin lanean jarraitzea eta txekorren edo aretzen afera hau nola ikusten duen ere azalduko digu eta azkenik saioari amaiera emateko, zerri sektorearen inguruan, Imanol Rekondok, 2016 urteko balorazio bat egingo digu eta momentuan ere nola dagoen zerri sektorea aipatuko du. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko atalean, esneko behien inguruan solastuko gara eta hobeko esan da, behi horiek ematen duten esnearen inguruan, eta nola ez, Kaiku markaren izenean edo Kaiku kooperatibaren izenean. Halaxe da Juanena hemen dugu, Manuel Juanena gurekin, eta azken finean, Manuel, zuk aski ongi dakizu, zer den Kaiku, urte mordoska baina esneko behiekin lanean, eta hasieratik hor zaude ez, Kaikuren zati bat zeu zaitugu ere ez? Bai, nik urte batzuk hemen okin bizin itzela, eta nik urte askotan okemun urbilena bile bai. Urrozen gaude, eta Urrozen, zu txiki-txikitatik zautu duzu esneko behiak baserrian, edo ez ondotik hasi ziren fuertexo? Ez, ni oroitzen naiz, ni lau bat urte nitxulik endo, nola demizko esne behiak erosi gintzun, eta gara handi goitzi, pixkan beti joan gara igoz, minio ez beti ontan haitxu gura bai. Eta, beti ere esnea ekoiztu bartzen, azkenean diru-sarrerak handienak esnetik heldu zen, eta momentu batean iritsi zen aukera, Kaiku hor zegoen eta Kaikuko kide edo kooperatibako partaide izateko aukera sortu zen, ez? Bai, gu beti Kaikun egon dugura, sozio izan dugura beti, zan dut ere beste aukerak ere, hemen, Danone, doztakiz beste enpresa ibili da ata pasatzeko ere, baina, niz nion olako importantzeri pagatu, eta beti hemen segitu dugu bai. Kaikuko parte izatekin, lasaitasun bat bauzu, ez? Beti gaude baserritan, ikuioetan solasten, eta badire esneko izleak benetan batzuk eskatuak, prezioak ze bilak ere duen, eta horren barruan zuen bintzat, bauzue pixu bat lasaitasun bat, ez? Bauzue lasaitasun bat zuen esnea bilduko dela, eta prezio duin batean, ez? Bai, hemen ez da aukera hundiriken ere, baina gu Kaikun gaudenak garantia hori badugu. Bilu berdi gula eta preziure nahiko ongi gaude bain, bihar bada bestik minio, eta niz mapez eta dozamat sentimo gauden, beste bina alto xo gaude. Eta seguro xo, aldarri hortiken tranquili gaude bai. Esne sektorean, zuek profesionalak zarete, eta badakizu ezin zaretela estabilizatu edo estankatu, eta beti ere, poliki tirrikitarraka joan behar da berrikuntzak egiten, oraintxe sumatzen du gure atzekaldean ere robota jeizten, eta zuek ere inbertsio bat egiten delikan, beti ere diru irtera bat da, eta diru sarrera beti badokizue, etorriko dela diru sarrera hori, ez? Beti ziurtasun bat duzue. Bai, beti haitu behar da mejorak egiten, hemen gelditzen moldeen bazara, da pausua atza emate bazala da, eta egiten haitu behar duzu, beste haineko ez da aurreperen iken. Esnea produktu baloratua, esnea bizi osoan aditu dugu, entzun dugu, esnea ona dela, oso ona dela, edo zein adinetan edateko, eta kalitatezko produktu bat. Baina esne ona izateko, beti ere badire zenbait gauzak zaindu behar direnak, ez? Behi batek esne ona emateko. Bai,
bai, bazka eta hola gauz batzuk benpin onak baldin badire hobeto, guk normalin hemengo bazka ibiltzen dugu, ez dakit, erdia benpin bai, beste erdia erositzen da, hartua eta piensu hori erositzen da, hemengo bazka, ingurun itzen den bazka ibiltzen dugu asko bai. Eta, bueno, produktu ona, esne ona ekoizteaz gain, ikusten dugu behi bat, pixo bat, zuretik hurbil nahi du egon, pixo baztertuko gara, badak uzarren hazienda tartean ibiltzea. Bueno, azken finean ez da bakarrik ikuilu bat aurrera ateratzea, esne on bat ateratzea, baizik eta ze lan egiten duzuen inguruan, ez? Inguru giroari begira, batipat paisaiak eta hemen parean ikusten dugu ikuilutik, Urrozen herri buelta hau garbi-garbia eta asko zati handi bat garrantzia edo eskerrak zueri da, ez? Haziendakin ibiltzen zaretenak esneko behiakin, bazter guztiak txukun eta garbi mantentzen dituzu, ez? Bai, herri ingurua hori dudik ez dago, hori gure batxan da hola, gu zaitzen dugulokoz eta guk lantzain dugulokoz, beste gainikun sasia edo ez dakit, sasia ez dakit zeintzen dena, baina parte bat handi hartuko zula, hori dudik ez dago bai. Lanbide lotua dugu, badakigu esneko behiekin aritzea, zuekin zenuten erabakiarekin, robota jartzekin pixo bat lasaiagoa, baina zuek baduzu ere pixka bat satisfazio bat, azkenean zuk esnea ekoiztekin, kaiku markaen zati izatekin, gizartean ere zerbitzu bat ematen duzula, ez? Gaur egunean bertako produktuak baloratua dire, eta kaiku markako esnea, baina bertako produktu gehiagorik ez, zaila, ez? Hori ere satisfazio bat ematen du, ez? Bai, bertan biltzen den esneekin, gero bertan itzen da laboratzen da, eta bertan saltzen da, eta hor dago, kilometro zer hori hor dago, eta bai, lana hemen hurbil itzen dena unekin, atetzen den gauza bat dela, hori benpein horrekin gaude tranquil. Gero ere badakigu, kuotak entzekin edo merkatuak irekitzekin, gaur egunean mundu mailan edo zein produktu mugitzen aldela, baina zuek baduzue fideltasun bat bezeroaren, ez? Badakizue kaiku esnea konsumitzen duen bezeroak, bertako produktuak benetan baloratzen duen bezeroa dela, eta horreri igual zaiola merkatuak irekitzea, bera jarraituko dula bere apostu horrekin edo bere konsumo horrekin, ez? Bai, guk hemen keikun gaudena ondan, ez dugu gauza horren zerik ez, zenbait tokitan, ikusi dire prezioak edo primak edo aldakat batzu zandu dila ez. Nio keikun aldetiken ez da holko gauza ondiriken sumatu, prezio mantenitzu du, biltzen igual segitu du, gauzatenak igual hor hotxe daude, eta gauza hortiken tranquili gaude benpin bai. Zu ere urtetan izan zaitugu kide, ezagite kaikuren barruan, kooperatiban hor junta bat izanen da ere, eta lehen honuz baita ondu garelikan ere, badakizu nola funtzionatzen duen enpresak, ez? Bai, gu sozio bagara, hemen kuadril bat, kaikun gaudenak, eta hortan zugu jo zeinungo kuidaduriken, badakigu bilu berdi dutela, eguneko, iparlatetiken gu eguneko barrita bia kaikoko sozio gara, eta ez dugu inungo kejiken horteken gu gara sozio bai. Bestetik ere, esneko behieri esker, posible duzue bizi, talan egin, etxe ondoan, Urroz bezalako herri proiektu honetan, paraje hauetan, hori ere aberasgarria da azkenen, ez? Ikusita jendea gaur egunean lanera joateko errepidean pasatzen duen denbora ataskoetan, eta zuk etxetik oinez bertara etorri, natura artean bizi eta lan egin, hori ere baloratu behar da, ez? Bai, eguneroko lana dela, hori bai, eguneroko behar dugu, eta egunero egitxo behar dugu, txarra eta hona, da jaietazte, denten egitxo behar dugu, baina bai, balotzen behar da, bertan egitzia, unek ere badula bere garrantzia, eta jan otorduk itzen dire bere ordutan, luak itzen dire bere ordutan, nahiz egunero egitxo, bere abantail honak eta abantail txarrak, baina, bai, ni niretzat gustatzen zait hemen egitzia, eta ni gustanago itentena unekin. Esnea, ere gara aipatzen, produktu estrella edo izar produktua ditzen dena, kalitatezko esnea, zuek ere ikusi zenuten, genetikoki behiak hobetu ezkero, emango luketen
produktua bare eta gehiago eta hobea izango zela, ez? Eta hori zuk txiki-txikitatik, 4 urtetatik ikusi duzu esnea behiak nola eman duen, eta oen dela 4 urte zenitunetik gaur egun arte, orduan esango bazinuten, bazizuten ez zenuke sinetxiko ere, ez? Gaur egunen ja zenbat esnea ematen alduen behi batek eta ze kalitateko gaina, ez? Bai, baina pues, bueno, ni 4 urte dituen azkar mejotu da, esne behia, hori dudik ez dago. Bueno, bazkan aldetik ere bai mejotu da, eta genetik aldetik ere bai, baina, bueno, esneko purua, oa ondo poliki orduño gehiago kutsatzen dire, oekio zainduak daude, baina, bai, harritzeko da zenbat mejotzen alden, eta oainek ere mejotzen aibarko dugu. Bai. Guk hartzen dugu likanez, kaiku pote batetik, baso batera esne hartzen dugu likan, behitzen duzu, eta kolore garbi-garbi hori, zuritasun hori, azkenean konsumitzaileen gana iritsi arte, garbitasuna, bueno, behian tititatik errapetik, abitzen den momentutik konsumitzaileera iritsi arte, behar da mantendu ez, garbitasun bat eta baldintza batzuk ez. Bai, prezioa hortiken heldu da gehien parte. Esnia atetzen teleken errapetiken, ja pasatzen da segituen filtro batin. Eta filtro hortan ja gelitzen da segituen pixar bat alde mazekin hor gelitzen da. Hortan dago dena, bestainekon deskontu gaundiak etortzen diri, eta, bueno, hontan dago hona, ez da oso zaila. Bino, imar da, alegina benpin, primoiek konsegitzeko, prezioa lortzeko alden guzia. Eta horre lotua dago azkenean kalitatea, ez? Garbitasuna eta esnearen kalitatea lortzen baldin bada hobetzea eta abeltzainentzat hobeago, konsumitzailearentzat hobeago, ez? Azkenan zirkulitxi bada, danok irabazten ateratzen garenak, ez? Bai, erosten dunak ere nahi zaten du bere garantia, jake pagatzen duen generua, eta, bueno, erabi hortan, azendunak ere ona hartzia. Bestela orain ja urtea bukatzea gaude, eta, bueno, ezagit, urtea berriz ere ikusten duzu urte berri aldu dela, badakigu, esneko behian eguneroko lotura hori, baina urtaro guztiak ez dire berdinak, eta zuen ofizio honetan, desberdina da urte oso, ez? Gero poliki-poliki hasten dulikan eguzkia atatzen, belarrak atatzen, pasatzen gara negutik berora, eta, badu bere salsa do bere lanak desberdinak ez urtaroan zehar. Bai, aldatzen da, baina, nik uste urtero lan beraz aten jugula, Oain egin, lan gehi esaten da, purinekin, eta ez dakit emengo lanak ez, eta, uda berrintzaten da berriz, belaiko lanak ez, belarrak entzilatu, eta bar, eta uda ondarrin zaten da, belaik garbitu, pixko zaintu benpin ingurua, baina, nik uste ondoko urtera begituz ere, ez dugula olo gehiungo kambiuriken, igual segitu behar dugula, prezion segituko du pagatzen, baina ez kobratzen nahi gerena, eta beste nobedaderiken ez dut espero torko deniken. Askotan zuek ere, erosketak itera joaten zaretelikan ez? Joaten mazarete, odenda txiki batera, odenda handi batera, superfizio handi batera, zuen karrotxoarekin pasioen barna ibiltzen zaretelikan, da ikusi eta kaiku marka eta kaiku esnea, pixko bat ez zuena den gauza bat bezala ikusten duzu ez? Bai, ni boto itxura beti begitzeko, hola Andrekin joaten ditzeliken supermerkao horietara, besteen preziuk eta besteen zematin dauden paratu saltzeko eta gauz horiek, eta beti fikatzen naiz, bai, eta hori zu garrantzona, bai, beti gure gauza zala ikusten dugu, salto da onura, handa onura, bai. Garrantzitsua dena dere, ikusentzulea, pixko bat, relazionatzen dulikan kaikuko produktua, horren atzean ikustea, nola dagoen hemen familia bat, bertari lurrari lotua, zonaldari lotua, ekoizpen bat aldik eta hoberen egiten, azkenan horratzetikan bada ibilbide bat, eta ongi da, ez pixko bat ikusentzuak erlazionatzeko, marka horren atzetikan, bertako jendea dagoela, eta bizi duzuela egiten duzuena, ez? Bai, pixkot igual pen hartzeko da, ez dakit nahi zengatik, igual hola tokatu delako zoain momentu duten sozidadia hola, bat beste bete edire baja maten ez, segitzen dugu ampliatzen, eta esneko purua atetzen da beti goti doi ez, litru volumena goti doi. Bai, nahiz baja batzkoman, bestik hemen segitzen dugu, eta gure gauzak hor dago beti. Gero gure saioan ere ikusiko dute ikusentzulek, nola, hemendikan oharri zera joanen gara, eta bada mutil gazte bat Aitor, berak ere erabaki du esneko behiekin jarraitzea, eta, ona da, zuek ere
bizi aurrera joaten da, baina segida bat behar du izan, ez? Kaikuk beren hortasuna mantentzeko, behar duna da, bertako jendea lanean, lurrai lotua dagoen jendea, eta horretarako, atzetik behar da, ez? Kantera esaten den hori, jende gaztia, animatzea, eta hor ere badu zer esana behar bada administrazioak, ez? Pixka bat laguntza gaiko beharko lukeen, jende gazteari eta animatzeko, ez? Sektore honetan lan egiteko. Bai, subentzionek ireki ziren aurri hortan, lehenko hilabetindo, hiru hilabetok ireki ziren. Ez zuten epia handia eman hola sartzeko obra berriak da, proiektu berriak da, eta hor gelditu diri, baina bada jende gaztia bat abestza somatzen da, anta hemen somatzen da eidela inkorporatzen, gure lan ontara, Songi, Manuel, gu berria gainean ditugu, urte zarra eta gainean izanen dugu, eta, txampan edaten dela badakigu, baina esnea edaten dela hori seguru, ez? Azkenean, eguna esnerik gabe pasatzea zaila da, eta, gu hemendikan, zorion duzuri edo, pixoa baloratu Kaikuren barruan, abeltzainak, Kaiku korporazio osatzen duzuen guztiak egiten duzuen lana, eta jarrai dezatela konsumitzaileak Kaikuko produktuak edaten da dastatzen, ez? Azkenean, hona izango bai da zuentzat ere, ez? Bai, ona beti da ona, eta hola segitzia nahi nuke, aurrera. Ongi, zuri ere, ongi pasa besta hauek, eta jarraitu zazula bizitzen, maitatzen egiten duzun lan hori. Mila esker, Juanena, ongi segi, Manuel. Zuri ere, igualmente. Bentxe gaude, albaitaritzaren atalean eta nirekin aurpegi ezagun bat, Aritz Aparizio albaiterua, eta Aritz, esneko behien ikuilu batera etorri gara, oharri zera, eta gure atzekaldean ikusten ditugu aretzeak edo txekorrak, eta garrantzia dute gaur egunean, ez, edo zein ikuiluaren etorkizunerako, aretzeak edo txekorra hauek ongi zaintzea, ez, zertaz duten besteko garrantzia aretzeak? Bai, kaixo egunon, argi dago, gaur egun jaz dago dudarik ez, eta betidanik txekorrak edo aratxeak direla pixka bat ikuiluaren etorkizuna. Orduan, gero eta gehiago, inbertitzen ari da, igual genetika hobetzen, beraien elikaduran, eta beti pixka bat bilatzen etorkizuneko behiak, produktibitatean aldetik hobeagoak izatea, osasuntzuagoak, eta azken finean, pixka bat ikuilua aurrera errezago ateratzeko. Aretze bat azkenean jaio berri bat da, zaindu behar da, baina lehenbiziko momentua garrantzia handia duena da erditzea, ez? Azkenean sortu behar da eta ongi sortu behar da, ez? Ze kuidaduak edo ze kontutan hartu behar da erditze momentu horretan? Bai, txekorren kuidaduak hasi behar dira lehendabiziko egunetik, inkluso egun batzuk lehenago, behiak ez daukat interruptore bat guk esateko ze egunean eta ze momentuan, orain ongi etortzen zait pixkat umetzea, ez? Umetze dute, umetu behar dutenean, orduan, ona da pixkat prebenitzea pixkat eta egun batzuk lehenago, izatea pixkat prestatuta lekua, umetu behar duten lekua, alik eta garbien izatea, desinfektatua, azken finean, umetzeko momentuan daukate kontaktu handiagoa bakteria ezberdinekin eta orduan konbenigarria izaten da pixka bat guzti hori garbi izatea. Baitare umetzeko momentuan lagundu behar baldin badiegu txekorra ateratzen, gure higiene pertsonala oso garrantzitsua izango da. Kontutan izan dugu eskua garbi izatea, besoak eta eskularruak ibiltzea eta gauz horiek. Orduan hori behin egin da gero, sortu daretzea, ongi dago, eta, pixoa hasi behar du jaten, ez? Jateko orduan ere, beti esaten da ez, haman esnea, lehenbiziko esne hori, kalostro edo izen berezi hori dunak, horitzea, hori ezinbestekoa da, ez? Bai, horixe, behin umetzea ongi atera denean, lehendabiziko gauza egin behar deguna, kalitatezko kalostro bat eman behar diegu. Txekorra kontutan izan behar dugu, jaiotzen direla defensari gabe. Orduan, jasotzen duten lehendabiziko defentsa 10-aren partetik etortzen da, kalostro horretan. Orduan, saiatu behar gara, lehendabiziko orduetan, gutxi gara, bere pisoen 10 kalostroan ematen. Normalean gomendatzen da, lehendabiziko 6 orduetan, 4 litro edo lako zerbait hartzea.
kalostro hori beti kalitatezkoa izan behar da. Horretarako, neurtzen dugu pixka bat, edo egiratu behar dira kalostroa, ze behia ematen dizuten kalostroa kalitatezkoa, eta inkluso kongelatzen dira, izozten dira, eta gero horrela daukazu eskura, behar desunean, azkar erabiltzeko kalostro hon bat. Orduan ja badugu aretzea, elikatzen hasi da, baina aretzeak ere behar dute azkenean ere bere espazioa, ez gero ezagit nun lekutu behar du, nun jarri behar ditugu aretze hauek. Bai, konbenigarria izaten da pixka bat lehendabiziko asteetan edo lehendabiziko hilabetean pixka bat individualki tratatzea txekor bakoitza. Horrela kontrolatuko ditu gehiago bere gaixotasuna, kontrolatuko gehiago zenbat jaten duten edo zenbat esne date duten, eta kontrola handiagoa izateko. Nola nun jarri edo dauzkagu aukeraz berdinak, ez? Daude aukera erosteko edo plastikozko kasetak saltzen direla, bai patioekin eta hola, edo bestela baita ere egin ditzakegu etxean material ezberdinetako ezberdinak erabiltzen. Garrantzitsuena izango da beti, kontutan izatea neurriak, izan behar ditu neurria proposa batzuk, minimo 2 metro luzera, metro terdi, metro 30 zabalera, eta altuera nahikoa, azkenean txekorrak nola kalitateko esnea eman behar diogun, elikadura hona eman behar diogun, gutxienez lekua izateko gero berak hasitzea, ez? Askotan ikusten ditugu igual txekorrak oso ongi elikatutak, oso ongi zainduta, baina daude leku txiki batetan, eta ez daukate espazio hori beraiek zabaltzeko eta esitzeko. Gero beste puntu importante bat izango da ventilazio izatea, azkenean, bestela, ezetasun gehiegi hartuko du elastoa eta bakteriak baitare gehiago hasiko dira eta gero izan behar da leku bat errez garbitzen dena. Horretgatik, askotan igual plastikozko kasetak oso errez garbitzen dira, baita ere, segun eta ze material ibilita, baita ere materiala proposak hartzen bat betu guk egiteko, baita ere hori. Baina kontutan izan behar da, errez garbitzea, ventilazio izatea, eta neurria proposekoak izatea. Lehen aipatu zuek kalostroak edo horitze horrek aretzeari ematen dizkiola defensa batzuk, baina ere gaur egunean nahitan inezkoa da txertaketa batzuk, eritasun batzuri aurre egiteko, txertaketa egiten dire ere ez aretzetan. Bai, lehen esan dezu nik albaitero naizela, nik ez naiz berez albaiteroa, baina kasu honetan, beti albaiteroekin harreman estua izatea da gomendagarria. Orduan, albaiteroak jakingo du gutxi gorabehera zonaldean edo ikulu bertan zenolako gaitzak mugitzen ari diren, eta konbenigarria izango da bera protokolo bat egitea, ze txertuak erabili, orduan egiten dute txertaketa programa bat ditzen diotena, eta horrekin ematen diogu babesa txekorrari, lehendabiziko gunetatik. Zuk ongi zuzendu nozu, nekazal ingenieria ez zara? Hoize da. Ikuiotan ibiltzen zara, eta asko badakizu ikasketatik, eta ikasketaz aparte ere biziak erakusten duna, baserritarrekin eta esperintziakin. Eta txertaketak, ezinbestekoak, baina behin txertatu ondotikan, hasten dire elikatzen ongi ez? Elikatzen, eta zer da beren elikatzeko, ze kuidadoak hartzen dire fase horretan ja? Bai, normalean, guztio dakigunez, txekorra behiarekin kalean modu naturalez utxiko bagenitu, txekorrak normalean egiten duna da kantitate gutxitan, baina kontinuoki juten da behira titietatik esne hartzera. Hori guk ikulutan ezin dugu egin, zen interesatzen zaigu esne hori saltzea, azkenean da diru sarrera ikulurako esnearen salmenta. Eta, manejoaren aldetik baitare ezin gara egunero orduero txekorrari esnea ematen. Orduan, saiatu behar gera ematen 2 saiotan edo 3 saiotan, hori baikoitzaren arabera. Eta aukera beti, behien esnea baldin badaukagu soberan, erabili daiteke behien esnea, baina gehien bat erabiltzen dena da esnea hautsan. Esnea hautsan uran rekonstituitua, eta horrela funtzionatzen ari da momentu enten, egin bat. Esne mezkla hori edo prestatzeko esne hauts hori nola iten da prozesua, eta imaginatzen dudana garbiketa hundirekin emarko dela. Bai, kontutan izan behar dugu, azkenean da hauts bat urarekin nahaztea, ez? Orduan, komenigarria da, lehendabizi premezkla bat egitea ur beroarekin, 53 gradutan dagoen ur bero batekin, premezkla bat egitea.
fabrikantea gomendatzen digun dosia, hautsan izan da, ur pixkat beroa bota, nasketa, lehendabiziko nasketa bat egin, eta gero ur hotsarekin fabrikantea gomendatzen duen kantitatearaino igo. Horrela azkenean lortu behar deguna da esnea gutxi gora bera txekorrarentzat hogeita mazazpi gradu inguru, hogeita mesortzi gradutan ematea. Ero bestalde oso garrantzitsua izango da baita ere tresneri, erabiltzen ditugun tresneri guztiak eta baldeak edo biberonak, baita ere oso garbitasun sakonak egitea egun batetik bestela edo saio batetik bestera eta desinfektatzea. Horretarako komenigarri izaten da igual irabiltzea desinfektante bat de baja duración edo behin efektua eginda, pixka bat ez geratzeko arrastorik. Interesatzen zaigu hurrengo saioan desinfektante arrastorik ez egotea tresnerietan. Ikusten da garrantzia handia dula ez, aretzen gai honek, eta ikusten da ikuiluetan, badakitela zu duzun bezala garrantzi hori baduela, eta inbar dela alik eta gauzak, aldaketak, modernizazioak, hori ala izateko ez. Kontzientziatu hori daude baserritarrak, abeltzainak, behi bat, etorkizuneko behi bat, aretzetik hasten dela eta zaindu behar dela momentu hortatik ez. Bai, horixe da. Gero eta gehiago ikusten da aretzeetan eta txekorretan esfortzu handia jartzen ari direla eta esfortzu honak, lan honak egiten ari dira eta gero ikusten da ikuilutan, produkzioetan eta animalietan ikusten da etekin hori, ateratzen diotela. Osongi, Aritz, eskerrak eman zuri, baita ere, oraintxe segidan solastuko ara Aitorrekin, ez? Bertako mutile dugu, abeltzaina, etorkizunea berak abeltzantzatik landu nahi du, eta berak azalduko du bere ikuspuntua, azkenean zuk emandako gomendioak bat hartuz, aldaketa batzuk egin ditu eta ea nola moldatzen den. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko zuei. Ogarri zen jarraitzen dugu eta gurekin Aitor dago, bertako semia eta etorkizunea, zure eskuti pasatu behar da ikuilu honetan, dala da ez, esneko behiekin buru belarri lan egitea erabaki duzu ez? Bai, hori da intentzioa, kikiti guztetu zait eta hori da intentzioa bai. Lehen Aritzekin solasean ondu gara eta aditu dugu nolako garrantzia duen aretzeak edo txokorrak ikuilu batean ongi zaintzea ez, zuk hori aski ongi badakizu ez? Bai, azken finean, behi bat ona izateko garrantzitsuna da sortu eta lehenbizko egunek dire garrantzitsuna. Orduan, horietan ez baduzu zaintzen, gero ez da behi ona atratzen. Zuek ere ikuiluan, guain aski ongi ikusten dugu gure gibelkaldean aretzeak nola dauden, baina zuk ere erabaki zenuten aldaketa bat ez, aretzen bizi modua hobetzeko ez? Bai, ikusi ginoen alde batetik garbitasuna aldetik eta aratsak hobeki egoteko, ikusi ginoen gero baginoen arazo bat ere virus bat sartu zitzaikun eta azken finean pensatu ginoen atratzea kanpora, patzea txabola hauetan eta garbitasuna aldetik eta hobeki daude hemen bai. Lehen barruan ziren, irudietan ikusten duten bezala, eta azkenean dana barruan izatetik kanpora, eguzkia, argitasuna dana, ez? Pixko bat, zuek ere lan egiteko orduan ere, garbitzeko orduan, errezitasun guztiak horrela, ez? Bai, azken finean argitasuna eta da bizie aratzen dago. Eta garbitzeko, hori desmontatzen dire, garbitzen duzu mangerakin, desinfektatu, aize errexago da, virusak hiltzeko eta dena aize errexago. Eta manejo aldetik aize haueki bai. Duten barrenera itzalera edo goxotasunera sartzen diren, edo ikan bere terrazatxo badute, etxetxo horrek ere, kubikulo horrek ere baditu ventilazio puntu batzuk, eta gaur egunean, pollita da, aukera izaten da merkatuan, horrelako produktuekin, ikuiluan aretzako bete-beteko ez. Bai, azken finean, garrantzitsuena aratzea ongi egotea, izatea ventilazioa, garbitasuna, ongi jan, ongi edan, argie, horret denak gero, kusko duzu handitzekin, denak influitzen du ez. Gero behi bat ona izatea edo ez, txiki-txikiti nola zaindu duzun, ikusten da gero bai. Horrelaxe, Aitor, jakin da hemen zabiltzala, bestun batean etorriko gara, ingo dizu bisitatxo bat, eta solastuko gara luzaroago, nola antolatzen duzun orokorki, esneko behien esplotazio edo ikuilu hau. Mila esker da, ongi segizu ere, beste arte? Mila esker eta nahi zuen arte.
Saioa bukatzeko gurekin Imanol Rekondo dugu, badakizue bera, Intiako albaiterua, zerriekin lan egiten duena edo zerretan espezializatua, eta Imanol, ja urte bukaera eta momentu egokia izaten da proposa, pixka bat, balorazio bat egiteko, nola joan den urte edo, batipat momentuan nola dagoen zerri sektorea, azken alditan betire albiste beltzak izaten dire zerri sektorean, ez dakit oraingoan zerkin datorkizun. Azkeneko urte honetan, urte hasiera txerri industrialean hasi zen krisi sakon batekin. Txerri gizena eurotik bera ordaintzen zen, eta horren ondotik esplotazio asko itxi da. Esplotazio handi asko beste esplotazio handi batzuk hartu dituzte, hemen Nafarroan adibidez. Eta, krisi handia zegoen, eta egun batetik bestera kontrako egin zuen. Euro eta irutik gora jarri zen, eta atzera gelditu zirenak hor gelditu ziren, eta hartu zutenak negozio egiten hasi ziren, ez? Eta guain pixa da paldu da, baina, txerri industrialean negozio hori bastante ongi digoa, momentuz. Orduan, orokorrean esan behar da, txerri industrialean kontu hortan, eraldaketa handia izan du dela. Guk handik ikuste ginen baserritarrak edo enpresak txiki ziren eta beste handi batzuk janditute. Aldaketa handia. Eta bestetik ere, jende askok edo abeltzain askok lan egiten du bertako txerriarekin ez, eta horren inguruan badal elkarte batez, Pasa Txerri, bat erkidegoan, eta horre, atopez, zerrek ekoiztu eta saldu, eta badirudi Euskal Txerriaren aferere ongi duela ez. Bai, hor badire bi elkarte, esate bateko, Pasa Txerri elkartea, hor kanpoan txerri gizentzen duten basertaren elkartea da, batez ere Gipuzkoa eta Bizkaian lan egiten dute, Nafarroan eta Araban badira bizpahiru baserritar, eta horiek pixkanaka produzioa handitzen ari dira. Egoin dela 3 urte edo urtean 5.000 txerri hiltzen zituten, eta aurten ja 8.000 joango gara, eta igotzeko ideakin gainera. Mozkinak eta berak saltzen ditute, elaboratu gauza batzuk berak, beste batzuk kanpora eraman baino ekarri eta salduz, eta oso elkarte interesgarria da sentidu horretan, bai. Eta, beti ere, Euskal Txerri elkartea ezagutzen duenakin, badu, tankera bat edo lotura bat ere ez? Euskal Txerria da, Euskal Txerriakin nahi ari direna arraza da, Euskal Txerria, eta hor badire elkarte batzuk, bai Naparroan, Gipuzkoan, Bizkaian, iparraldean indartsuna, eta beti bata bestiak aparte ibile gira denak, baina bizpahiru bilera egin dira, eta asmoa da elkarrekin lan egiteko, eta aber lortzen dugun arraza indartzia, eta hori aurrera eramatea. Egokiena hori izango litzateke ez, azkenan Pasa Txerri ikusita ongi doala eta Euskal Txerriekin lan egiten dutenak ere, merkatu bat hor dagoela, elkar eskuti joan da, beti ere hobe izanen da. Bai, azkenian bakarkaitziak kaltetako da, gaina Euskal Txerrien kasuan oso txerri gutxi dira, iparraldean 300 urdama egongo dire, eta hegoaldean berriz gehienez 150-200 udorama egongo dire, orduan alperri da bakarkaitzia, genetika eta importantea da, orduan alkarrekin lan egin behar da, gero egiteko manerak eta bakoitza berak egingo ditu, baina garrantzitsua da alkarrekin lan egitea bai. Orduan esaten aldugu, momentuan zerri sektorean, eguzkizpi indartzu batzuk ikusten direla esaten alda, ez, pixka bat? Kontua da ez dala gauza bat generalizatu litekena. Azkenian Euskal Txerriakin lan egiteko soberara ez da izango, eta Pasa Txerriekin ere, Pasa Txerri elkarteak egiten duna naizta 8.000 txerriekin, Eusko Erkidegoan saltzen den produzioaren 0,5 bakarra da. Orduan, ilotzeko asko dago, baina ez da generalizatzeko gauza bat ez da izanen segula. Baina, bide bada.
Konsumitzaileak ere baloratzen modu gehiago bertako produktua, orduan bai, ez? Euskal Herrian jaten modu Euskal Herrian ekoizten dena, somatu beharko litzateke. Bai, alde batetik hori, eta bestetik batez ere kalidadea zaintzea dalako, ez? Zatik, naiz eta hemengo izan, baina txarra hori da inok ez du erosiko. Orduan, ona egin ezkero eta bertako izen ezkero, doble balore izango luke. Osongi, horrela balorazio bat induzu, zerri sektorean inguruan, eta espero dugu urte ere ongi hastea eta udaberri alde hortan edo berriz ere aipatuko diguzu nola hasi den urtea eta nola dagoen sektorea. Mila esker, Manol. Eskerra zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi.